Bueno, nola nasi regletekin, edo zelan sartu gelan regletak. Edo ze erabilera asko dauzka, baina bueno, bat oso garrantzitsua dala kalkulo mentala lantzeko, bai, nik uste dut deskonposaketa dala oinarria, eta orduan deskonposaketa lantzeko oso ona da dia regletak. Hasieran esan gendu moduan, gure umeak adintarte honetan oraindik konkretua behar dute, hau da ikutu behar dute, orduan oso material ona da ikutu alizateko. Hemen azalduko dotezena dira, pauso batzuk kalkulo mentala lantzeko edo ariketa motak, bai? Orduan, lehenengo gauzia inoiz regletak ikusi barik badauz umeak, ba, bueno, izango zen jolas libre, bai? Alandabe, beste bideo batzutan agertuko da logikako gauzak egin aldiela regletekin, sailkapenak, ordenazioak eta besteen bat gauza. Baina, bueno, guk suposatzen da paus hori ja eginda dukagula, eta lehenengo gauza egin beharko genduna izango da, lehenengo A-mar zenbakien deskonposaketa, hemen ikusten da moduan. Guk paretak egitea deitzen dutzago, bai? Hemen, umeak egingo dutena dira askotan, bueno, beti azten gara paretak egiten beraiei usten nahi duten moduan, bai? Eta gero ja, esaten dutzagu, bai bakarrik bi regleta erabili aldirela bakarrik. Orduan, hau ezingo gendun erabili, hemen hiru regleta dauz. Baina, hau, honek, balio duzku jakitzeko, berdea, dala hiru zenbakia, erlazioak egin ditugulako batearekin. Baina hori suposatzen da, ja, kolore bakoitza badakitela ze zenbaki dan. Aurre bideo baten ikusiko duzue hori, bai? Regletaen sarrera bat egiten dugunean. Orduan, baita ere, bi regleta erabiltzen dugunean, ja, esaten dugu berdea edo txuria edo egur kolorea eta berdea berdina direla, orduan, hau ere ez dugu hartzen, bai? Ordan hemen dauz aukera guztiak. Bostan, bat eta lau, iru eta bi, zei, bost eta bat, lau eta bi, iru eta iru. Bai, horrela danak. Ikusten duzuen moduan. Hori izango zen manipulazioa. Forma grafikoa, Brunerrek esaten dugu moduan izango zen, hori regleta gorriz margostu, eta hemen regleta txuria eta regleta txuria. Regleta gorria zer da, bi zenbakia. Eta hau da, bat eta bat. Eta gero ia pasatzen dugu modu matematikora edo hizkuntza matematikora. Modu honetako fitxak bebai inlezke. Kompleta, trenez, bai, luzera berdinekoak zertu. Rellena, puzle bat bezala. Honi, espotzago hizkuntza matematikoa ipintzen gero, ze gelditzen da? Ba, puzle bat egin dugula eta listo, bai? Oso ondo dago, baina hizkuntza matematikora pasatzen badugu, baina deskonposaketa lantzen dugu eta ez puzle bat bakarrik, bai? Bueno, hemen daukagu gure tabla. Table asko dauz, 0-tik hasi beharrian batetik hasitxa, nik nahiago dut 0 eta 9 artean eta 89 arte izatea, ze uste dut bizualki oso politxaua dala edo hobeto sartzen dala, eta gainera gure zifrak dira 0-tik 9 eta beraien kombinaketa irtetzen dira beste guztiak. Ordan hori be, jakimia dabe. Bai? Tabla honekin, inaldo guz, ume bakoitzak eukin aldo beria, nik behintzat horrela egiten dut, eta mota askotako ariketak egin aldiez. Gehi bat, gehi bi, gehi bos, gehi amar, gehi lau, gehi jiru, aurreruntza eta atzerantza, edozein zenbakitik hasita. Hau da, 42 hasiko naiz, gehi bat egiten, 43, 44, 45, 46, 47, burururu. Hasiko naiz, 33, binaka, 35, 37, hasiko naiz, 13, irunaka. Hasiko naiz, 85, bosnaka. Bai? Orden hau jarraitzen dugu guk. Bat, gehi bat, gehi bi, gehi bos, gehi amar, gehi lau, eta gehi iru. Gehi iru da saiena. Bai? Eta aurrera eta atzera. Baitxabe, hemen dibaldin manago atzera. Bai? Orduan, fitxa bat ipini aldabe, eta fitxarekin june egiten, ba, jolas bat bezala, oka-oka bezala. Bai? Beste gauza bat inaldana da, eta egin behar dana da, bikoitzak landu behar dira asko. Guk esango ditugun, erakutsiko diegun, estrategiak izango dira. Bikoitzak egitea
eta amarrekoa topatzea. Hori erakutsi behar dutzago. Bai? Orduan, bikoitzekin hasiko gara. Hemen dekogu beti moduan, bi eta bi direla lau, bai? Batuketa egitea badakizu edala, trena moduan egitea eta ikustea zer luzera betetzen da ben, bai? Hau da, ba, zizango notzuenik, amarre, ba, ez dakit. Hauxe, iru, bikoitza, iru eta iru, eta hartzen dugu erregleta ekibalentea, bai? Luzera berdina, okupatzen da bena, hori da batuketa egitea, bai? Bai, hemen falta da zeia, dala berde ilunagoa, bai, esaten ebanik, bai? Eta gero baita ere, gure pauso hau egin beharko gendun izango zala irudikapena, eta gero hizkuntza matematikora pasau beharko gendun, dala lau dala berdin, bi gehi bi. Bai? Buruz ikasi behar ditugu, buruz, eta mota honetako ariketak egin. Bost gehi boster arte, bat gehi bat, bi gehi bi, iru gehi iru, lau gehi lau, bost gehi bost, bai? Iruriz zenbaki gehitu behar dutzazu sei irtetzeko, sei eta iru. Ze zenbaki jarri behar da hemen berdina, bai? Ba beste, iru bat. Batzuk, segun zeur maturte daukien, hau astrazinoa inda daukie, eta orduan, ba, oso ondo ulertzen dabe, gainera konparazinio zitzen dabe askotan, baina beste batzuri manipulazinoa aukitzia laguntzen dutze pila bat, bai? Orduan, sei, iru, eta nahi dut sei irtetzia, ze beste regleta sartu behar dut hemen, bebain leike bikoitzekin ez dana, eh? Hau da, hartzen dugu regleta hau. Beitu, oda sei. Eta, lau, gehi, zezen baki, bi. Zezen baki faltaia eta zeira eltzeko, bia. Nundik astema naiz, lautik astema naiz. Horregaitxi da oso importantia, lehenengo amartzen bakiak deskomposatzea, ze hori da lehenengo partean erakutzi dutzaguna. Bai? Orduen, hemen, mota honetako ariketetan, itxen dana da, bikoitzak ez da, sei gehi sei, bueno, hau da adibide bat, estrategia bada, eh? Seia, eta gero hemen ipintzen dugu seia deskomposatuta batekoetan. Bai? Eta, hemen ikusten duzun moduan, jutenga batzen. Eta jutenga kontatzen. Bai? Bai txabe bai jungeinke amarrekoa topatzen. Seiari zema gehitu behar dutxagu amarrertatzeko. Bai? Zeunen motatunetako ariketak, dia hori. Amazortzi lortu aldot, sortzi gehi, amar egiten, edo bederatzi gehia, bederatzi. Deskomposak eta landu behar da, hemen bebai. Amabi lortu aldot, zei gehi zei bezala, baina bebai, bi eta amar bezala. Hori regletekin zelan egingo dugu. Bueno, hartuko dugu zeia, zeia, hemen dauzkat, dukat beste kaxa bat, zeia eta zeia, bai, eta batuketa, izango zan, ama, bi. Amar eta bi, edo zei eta zei, bai? Amarra beti irtetzen da, beti irtetzen da, ze batuketa erakusten dutagunien regletekin egiten, beti izaten dutzagu luzienet ikasi biagazela. Osa, amarra dala epini bioguna. Bai? Bale. Hemen dauzkat, bizualki, hau da, zenbaki matematikoa, eta hori manipulazioa epiniko dutzagu. Hogeta bost, bi amarreko, ze amar da hogei, eta bosteko bat. Bai? Eta hemen marrazki zaingo dugu olakoa. Hogeita bat, bi amarreko, eta bateko bat. Eta horrela. Bai? Oso garrantzitsua da zenbakiak sortzea. Amarrekoa ulertzeko. Amar, eta bat. Amaika. Amar, eta bi. Amar,
eta iru. Amar, eta lau. Eta horrela jungo gara, gure amarrekoen na ulertzen. Amarreta bat, amarreta bi, zeia behatzetik pasau gazelako. Hemen ja representazioa zenbaki handixena. Regleteri, esango genke, zela da? Komplementario edo, izango zan hau, base 10. Zenbaki handixekin. Hau da amarrekoa, eta honek dauzka unitateak. Eta hemen duka, kubo hau, dala milakoa, eta xafla honek direla ehunekoak. Bai? Orduan, hau da, baizik eta hau bakarri da representazioa. Hemen dekot mila, bai? Hogei, ona hau bingo dugu, eta bi, ezta? Mila, hogei eta bi. Orduan, hau deskomposatzera banoia, hemen ipiniko neban, zezen baki izan dugu da lau. Milakoe bat, ez dekote unekorik, amarrekoak dekotez bi, eta bi unitate dekotez. Bale? Hau zelan deskomposatuko dut. Milakoa, zemen dauz mila unitate. Hogei, zemen dauzkat hogei unitate. Eta bi. Bale? Zegaitxik jakin biotu lan deskomposatzen, gero batuketak eitzeko. Bale. Eta gero, bikoitzak erakutsten dutzagunean, erakutsi behatzagu, bikoitzak ez diranak, perfektuak esaten dana, bai? Zei eta zazpi. Inaldot, goruntza edo beruzka. Hau da, zazpia bihurtzen dut zei, eta bat gehitzen dut, edo zazpia, edo zeia bihurtzen dut zazpi, hori izango zen goruzko, eta kentzen dut bat. Hor da, mota honetako, ariketa pila bat egin behar dira. Zertarako batuketa eta kenketak gero kalkulu mentalarekin harin egiteko.